Kaixo, bueno, ase luzarraga idazlea nazue eta megon nago nire etxean preso zuetako asko egongo zareten bezala denoz deke ez daukagu privilegio hori etxean preso eta oso egotekua baina bueno, aurpegi eman beharko diogu eta e, berriak egindako proposamenari erantzunez orain aurkeztuko dizuet nire asken eleberria inoren munduan haue Iaz, 2008an e Iaz Vimietame 9an argitaratutako nobela da. gazte literaturan e, saian ara, e, argitaratu zen, baina e, nik esango nuke edozein adinetarako liburua dela. Adin bakoitzak aterako dio bere etekina liburuari. Eta bueno, liburu honetan hiru emakume dauzkagu protagonista: Aize, Odei eta Lexuri bakoitza mundu batetik e, dator, fantasia asko mundu batean e, gaude, asmatutako mundu batean. Eta alabe arrez topo ingo dute, ataka gaiztoan daude irurak, bata bere herritik ere beste eratuta, bestea sorgina da, eta e, haizek e, askatuko du ba, preso daramatenian. Eta azkena lisuri basamortuan eh, topatuko dute abandonatuta eh, ilsorian eh, traizio baten eh, biktima izan eta gero. Eta bueno, eh, apurbet eh, emakumea eh, pizkanaka gertatuko saiena besteak beste da orain eh, giuri eh, gertatzen saiyogun, asta. Eh, agintariak eh, ez dira lar fidatzen euren herritarren gaitasunekin Eta beraz, hauek daude eurentzako egin ez den e, mundu batean. Bereziki gizone gizonentzat egindako mundu batean. Eta konturatuko dira hor ez dagola eurentzako e, toki erosorik. Eta beste bideen bat bilatu beharko dutela. Beraz hor, abenturetan ibiliko dira e, euren bide hori topatu nahian. Liburuak, ba, bueno, baduzka detalje esaterako ba hau mundu esesaguna asmatua denez, ba duka bere mapa hortik mugitu eta alizateko jakiteko nondik ignoradua zen. Eta izango ne, neuke batez ere askatasunari e, eskainitako liburu bat dela, bai? E, modu kolektiboan pentsatzeko ze mundu eraiki nahi dugun. Mundu honetara ekarri gaitue. Eh? orain koronavirusa daukagu, e, orain agintariek gure gainetik dauden horiek erabakitzen dute nork geratu behar duen etzean, nork ez, nork egin behar duen lan, nork ez, zelan zaindu behar gaituzten, eta inoiz ez dago gure esku erabakiak kolektiboki hartzea, geure artean hartzea, eta horretaz ere hitz egiten du liburu honetaz, eta emakume hauek horretaz ere konturatuko dira erabakiak ez daudela euren esku, ez daudela euren inguruko komunitatetan. Beraz, ba, bueno, espero dut orain itxi honetan gaudela, gauza asko badaus egiteko, taietako bat irakurtzea da, beste da, musika entzutea, pelikulak ikustea, askotan agian hainbeste kasurik egiten ez diegun gure etzeko ere hitz badaude, e, egitekoak, eta espero dut ba, liburu hau eskuartean hartzen baduzue, aukera badaukazue, ba honek ere laguntzea apur bat. Irakurriko duzu esatitxo bat, ikusteko apur bat e, liburu honen tonua eta espero dut e, jakin mina, piztuko dizuela. Ez dauka ez kemeniko daik, borondaterik gabeko harima bat da oraintze. Saldira igo eta lagunari jarraitzeko presta gertu da. Iparralderan zabiatu dira, indarrak gordez. Gorenetik berotzen du eguzkiak. Ona izango da jaizten hasi denean berneratzen badira. Oderen buruan etorkizunik ez daukan bidaian. Ordu biren ondoren, muño batera egota, kostaldearen lerroa agertu zaio urrunean. Mendebalderantz egin dute handik lerro hori euren eskuinean biztatik galdu gabe. Baso batera iritzi dira hala. Ura da, egoaldeko jendeak basamortuaren aurreratzea, geldiarazteko aurkitu zuen irtenbidea. bidea. Eki aldetik meldeba aldera lusatzen den baso zerrenda estu bat, ia etenik gabea. Gaztain ondoak, aritzak eta arteak nahazten dira bertan. Zaldirik, zalditik gabe, albeste gaztaina eta eskur biltzen hasi da aize, eskutik gertu geratzen zaizkionak. Intza aurrak ere bildu dituzte eta aurrak. Beteka hartzeko ez bada ere, horrekin eta aizek inguratutako talo eta odolosteekin zenbait egunez gozea engainatzeko izango dute. Sorroak nahiko beteta sumatu dituztenean iparrerantz egin dute berriz, basotik ez baitaukate kostaldea biztan. Halako batean, egun metroko hamildege baten ertzera iritsi dira. Jainko erraldoi batek aizkoraz mostua dirudi lurrak, behean aerkaitzekin indarrak neurtzen dituzten olatu amorratu posa sentitu du aizek lehorrean daudelako, eta ez ur iragarrezina haien eskuetan, egurrezko ontzi ez ezde, ezdeuz batean. Amildegiak iparreran zegitearekin batera agertu zaizki eskuinean, basar mortuaren lehen zantzuak. Bueno, hor itxiko dut, alik eta oberen ibili egunotan, eta gaindituko dugu hau, aurrera jarraituko du bizitzak eta bizitzaren alde egin beharko dugu egunen batean mundu honetan garesti baitago bizitzaren alde egiteak.